Lekitxon Lagunkoi sortu zen 2017ko martxuan, Eusko Jaurlaritza bultzatutan, itxa aurretizaz 2000 urtean munduko ogasun erakundiak antolatuan, mundu mailan, eta talde eragileak bete biharra 2017an izan martxan jartzia mai biribil batzuk eta inkesta batzuk, eta lauren inkesta ondoren, 2018an hasi zen martxan bertan hautatutako proposamenak eta iradokizunak gauzatzen. Talde honek zer emoten duzten? Satisfazio gogor bat. Argi dauna da, nahi eta nahi ez, talde honek egiten dugu kanporatara. Lagunak egin, nahi ez eta gogorik eukiez urteteko txetik, urten eta gauzak egin. Ganera, ikusi itxen dena, herrian, horrek utzunio bete egiten ditugula. Niretzako Keitio Lagunkoia esan nahi du hementxe bizi garenok, ume, gazte, heldu, zahar, ahalik eta posten eta gustora egotia. Eta alba dugu parte hartu hori egiten, fenomeno. Herriko lagunkoia izatea, nahi dugu esan niretzat behintzat, herrian behar diren gauzak aurrera tarateko, eta horreaz batera, geu batzen garenok ondo pasatzera. Helburu da herri lagunkoia itxia, eta horretarako 8 arlo desberdin aztertuten diraz, garraioa, etxe bizitzak, bakardadia, ingurumena, lana arluak, eta horre guztizak. Eta orduan areko guztizetan hobekuntzak lortzia eta martxan jartzia herri maila. Niri Lagunkoian parte hartzea ematen dauz, naiz eta urteak aurrera joan, ondinoko persona aktiba naizela eta aporta dezaket, pizkatxo bat. Baina aukera hori oso politza iruditzen jat. Eta gainera talde oso jatorra dugu eta gustora parte hartzen dut. Talde hau irekiza da, danari hartzetzeu esku zabal, eta ongi torriz adiraz. Edonok parte hartu lehik egana, talde erreza da, hilin batzartzu bat eitzen da, teknikari profesional bat dauko geuaz eta zinegotzeap lagundu itzen dau. Eta orduan hilian behin batu ezkero nehiku da eta gero ekintza puntualetan sortzen dugu zenian, bertan batzia. Orduan nik animeko nuko nirean guztizari ondo pasatzera lagunak etxera, sozializatera, bakardeen kontra etxeko, jente barriz ezeltzeko, leku barrizak etxeko eta herrizeran hobekuntzan nahi badau parte hartun eta lagundu, talde horik izte topako. Normala dela, batzutan jubilatutakoan ez dugu gogorik martxan jartzeko, benetan egiten dugun apurra eraman leikela problema barik, eta danon partizipazioa interesgarria dela. Beraz, anima eta barrura.